Ja. Bazenekien Jose Mari alkate gai zela? Gaurko ekitaldia oso ederra izan da, Lazkaotar asko inguratu gara ona, eta orain hasten da guretzako benetako erronka, Lazkaoko alkatetza eskuratzeko erronka, eta horretarako Juan Karrek gogorarazi digu denon beharra daukagula, denok egin behar dugula lan, eta noski lortuko dugu. Hemendik gutxira, gure esku izango dugu berriro Lazkaoko alkatetza. Benetan aukera ditugu, eta benetan herritarrek politika egitean nahi baldin badeu, oraingo honetan irabazi behar dugu. Kalean lan egiten dugu, kalean jarraitu behar dugu lan egiten, baina instituzioetan ere egon beharra daukau. Eta bai Lazkaon bai Gipuzkoan, irabazi beharra daukau, eta horrekin aseguratu herritarrek egingo dugula Lazkao eta Gipuzkoa hobe bat.